Nola ordaindu online ordainagiriak eta isunak ziurtagiri digitalarekin. Gasteizko udalak jaulkitako ordainagiriak eta isunak ala nola ondasun higiezinen gaineko zerga, zabor tasa, trafiko isunak eta jardueren ordainagiriak udalaren egoitza elektronikoan ordain ditzakezu. Izapide hau egiteko, baliozko identifikazio ziurtagiri digital bat beharko duzu. Ala nola bakku edo nan elektronikoa, edo herritarren udal txartela HUT. Ziurtagiri horiek ez badituzu, kontsultatu beste tutorial hau. Nola ordaindu online ordainagiriak eta isunak ziurtagiri digitalik gabe. Lehenengo urratsa. Sartu online ordainketan egoitza elektronikoan. Bilatzailean idatzi helbide hau: vitoriagidoigasteiz.org/egoitza elektronikoa. Arrastatu beherantz eta hautatu online ordainketa. Sakatu ordainagiriak eta isunak ordaindu identifikazio digitalarekin. Bigarren urratsa. Identifika zaitez. Identifika zaitez baliozko identifikazio ziurtagiri digital baten bidez. Hirugarren urratsa. Bilatu zure ordainagiri edo isuna. Identifikatu ondoren, inprimaki bat biztarratuko duzu. Zure ordainagiri eta isunen bilaketa iragazteko. Bilatzeko, ordainketa agirian adierazitako orriaren zenbakia edo agiri zenbakia baliatu ditzakezu. Bestela, ordainagiriak atalean, hautatu ordaindu gabeak, adierazi agiriaren urtea eta sakatu bilatu. Inprimakiaren azpian, ordaindu gabeko ordainagiriak eta isunak agertuko dira. Hautatu ordaindu nahi duzun agiria. Agiria PDF formatuan deskargatu dezakezu edo zuzenean ordainketara igaro. Laugarren urratsa. Egin ordainketa. Hautatu ordaindu ordainagiria. Ordainketa metodoetara birbideratuko zaituzte. Ordaintzeko aukera hauek dituzu. Laboral kutxa eta kutxabanken ordainketa pasabide seguruen bidez edo bizun bidez, edo txartelarekin ordaintzeko zerbitzari seguru baten bidez. Hautatu aukera bat eta sakatu orain ordaindu. Sartu metodo bakoitzean eskatzen diren datuak eta egin ordainketa. Ordaindu ondoren, nahi baduzu ordainketa egiaztagiria deskarga dezakezu. Gogoan izan. Aurrez aurre ere ordain ditzakezu ordainagiriak eta isunak ordainketa agiriarekin San Antonioko eta San Martineko herritarrei laguntzeko bulegoetan eta gizarte etxeetan txartel bidez, autotramitazio makinetan aurretiko hitzordurik eskatu beharrik gabe txartel bidez, bizun bidez, eta laboral kutxaren eta kutxabanken ordainketa pasabide seguruaren bidez, baita atxikitako finantza erakundetan ere. Hemen duzu ziurtagiri digitalik gabe ordainagiri edo isun bat online ordaintzeko tutoriala. Informazio gehiago eskuratzeko edo beste izapide batzuk egiteko, zoaz vitoriagidoigasteiz.org/egoitza elektronikoa helbidera, edo deitu herritarrei laguntzeko telefonora 010 edo 945 16 11 00.